guretzako pozgarria da gaur aurkeztea hemen aurrean agiridan liburua, ezta? Liburu ederra, liburu trinkoa eta historia luze baten ispilu izan nahi dauen liburua. Eta beste hainbat idazlenen artean, bigarren urtearen amaierarako tesina deitzen jakon lan bat prestatu behar neban. Eta lan hori zertaz egin asmatzen nemilela, non esaten deustan nire tutoreak. Zergaitik ez dozu hartzen Euskaldun zermolari ospetsu bat eta bere lanak katekesi aldetik aztertzen? Sugerentzi horregaz gaia bideratuta egoan. Hasiera baten jakinmin eta kuriosiade hutsa izan zana, ia euskera zer argitaratu dan doktrinen arloan, eta gero bizitzako hobi izateraino heldu dana. Ez dut uste, izan leiteke, baina ez dut uste, euskal literaturaren eta euskal literatura erlijiosoaren inguruan honen mailako estudio sakon bat egingo danik etorkizunean be. Batez be, beste gizarte asko aldatzen dagoelako, baina hau izan da, lau mendetako euskerazko doktrina transmisioaren historia.